fotosintesia erakutsiko dizuegu. Ura eta gatz mineralak zertzen dira sustraietik eta nahasten dira eta zerdi gordina egiten da. Izerdi gordina osoetaraino joaten da hodi-zurkaren bidez. Karbono dioxidoa hostoetatik joaten da eta gero izerdi gordinarekin elkartzen da. Hostoak, eguzki-izpiak balio dute fotosintesia egiteko. Eta prozesu honetan landareek oxigenoa sortzen dute. Eta oxigenoa balio digu arnasketa egiteko. Izerdi-landua lanaren janaria da eta izerdi-landua lanaren zara joaten da liber hodien bidez.